erronka, ametsa, lana eta bizipena. Azkenean, Albaola eta Maiasen arteko elkarlana, hemen gauden idazle, bersolariak eta denak, sintonia bat badago, eramaten gaituen bat egitera, harmonia bat, eta beste gizarte bat, beste mundu bat, beste etorkizun bat, posible dela, erakutsi nahi dugun obra bat izaten da beti, ez da beraiekin egiten dugun.